Abenduaren 3 Euskararen nazioarteko egunez, Gernika Lumoko berbalagunek azaroko ezetz jakin lehiaketako saria eman du. Azaroko irabazlea Elisabet Txertudi Esliman izan da. Saria Irusaku taberna jatetxeak emango du bi lagunentzako baskari edo afaria. Azaroan 81 parte hartzaile izan dira, 79 zuzenak eta 12 gaizki zeudenak. Abenduko ezetz jakin martxan daia da, Auzune jatetxeak, lorategietako Auzune jatetxeak emango du saria. 22 galdera izango dira, esaera zaharrak, Durangoko azokako gaiak eta euskaraldiko gaiak besteak beste. Gogoratu Euskararen eguna dela eta abenduaren 3 dela eta 11 orduko irakurraldia ere antolatu dela. Oraingoan, 16. Aidanez Angel Lertxundiren eleberria izan da aukeratutako irakurgaia. Zidatela adierazten zuen. Eskuetan dituen paperak osatutako tabernan hau posible alduk, hark nirekin hitz egiteko gogoa izango zuen, baina nik Kornelio pikutara bidaltzeko amorru izugarria nuen. Guztiz gainditzen ninduten amorroa eta gorrotoa. Ez ziren 2 ordu izango Josefinaren tabernatik irten nintzenetik eta herri hartako...